Kaixo, ongi etorri adierazle ekonomiko garrantzitsuenen asteko laburpenera. Hau, aste ekonomia da. Lehenik eta behin, nabarmentzekoa da atzerrira egindako esportazioen igoera handia. Martxoan ia 40% igo baitziren. Hala sendotu eginda otsaileko datuetan hautemandako susperraldia. Bigarren adierazle gisa, zerbitzuetako negozio zifrari erreparatzen diogu. Martxoan ia 23% igoera erregistratu baitzen. Tasa oso altua da, eta neurri handi batean, 2020ko martxoarekin alderatuta lortzen da, murrizketek baldintzatu baitzuten. Eta azkenik, industriako negozio zifra jaso dugu, horrek ere gorakada nabarmena izan baitzuen. Zehazki 35%ko igoera hori iazko beherakadak ere azaltzen du. Hurrengora arte.